Arratsalde on, jaun andreok, muy buenas tardes, señoras y señores. Bonsoir, messieurs, dames, good afternoon, Mr. and Mrs. Ohore handi bat da niretzat aurkeztea gala erraldoi hau internazionala. Jakin badakizue eta momentu honetan agurtu nahi ditut baita ere telebistan bidez mundu osoan guri ikusten ari diren guztioi une honetan. Muy buenas tardes, bienvenidos a todos. Para mí es un gran privilegio presentar esta gala internacional. Vais a tener oportunidad de ver desfilar por este escenario a grandes estrellas del cine. Van a estar aquí con nosotros George Clooney, Julia Roberts, Harrison Ford, Nicole Kidman y muchas, muchísimas más estrellas. Es para mí todo un honor presentar la 77 edición de los premios Oscar de la Academia de Cine de Hollywood. Arratsalde on. Barkatu momentu bat. Barkatu momentu bat. Ez gaude Hollywood. Ba. Hau Murumendi eskolako ekitaldia da. Ta. Barkau jozu, baina azken aldi hontan eszenatoki desberdinetan ibili da auskalo ze papelak egiten eta erabat nahastuta dabil. Baina hemen George Clooney ta. George Clooney bestelako kanosok eba dauzkagu hemen. Goazen. Maria Jose. Ui, ui. Arratsalde on guztioi, buenas tardes, señoras y señores, bonsoir, messieurs, dames. Ja, ja, jarraitu. Barkatu, eh? Hemen elkartu gara gaur eskolaren 25 urteurrena ospatzeko. Aldi berean gaur, egindako ibilbidea irudikatzen saiatuko gara eta ekitaldi zoragarri batean... Bueno, bueno, bueno. Zoragarri, zoragarri, en fin, saiatuko gea. Buenas tardes a todos y a todas. Gracias por haber venido. Este acto pretende mostrar la actualidad de Murumendi, lo que es hoy la escuela, y hacer un recorrido por los 25 años del aniversario que celebramos, ¿no? Centrándonos en los momentos claves. Ya se me olvidó. Bertatik desfilatuko duten pertsonak beste askoren ordezkari gisa arituko dira, adibidez George Clooney. Ez ez ba, bestelako kanoseko dauzkela, eta adibidea hementxe. Ai. Bueno. Baina hasiera emango diogu gure bidaiari, eh? Bai. Gaur egun garena azalduz. Baina itxoizu. Una cabeza pensante, que no es Spielberg, y anda por ahí arriba, nos ha diseñado un mapa de navegación en el que vamos a verlo desde aquí. Venga, va. Eskerrik asko. Gaur garena azalduz, hasiko diogu, emango diogu hasiera. Murumendi eskola komunitatea zutabe sendo hauetan oinarritzen da, ikusten duzuen bezala, irakasleak, familiak eta eskola kontseilua. Las personas que trabajan en la escuela, profesorado, madres y padres y los trabajadores, están organizados en distintos grupos de trabajo. Pero el que manda de verdad es el consejo escolar. Hor joango gea ikusten irakasleak eta bestelakoak. Gurasoak, guraso elkartea. Bueno, zer nolako egitura dauken guraso elkarteak. Zergatik izango ote da beti zuzendaritza beti lehenengo azaltzen? Bai, hoxe. Eh? Hori izango da igual, el que corta el bacalao, eh? Ez dakit ba. Bueno, hori eskola kontseiluko partaideak. Bueno, jarraitu dezagun. Azken finean, pertsona guzti hauen xedea ikaslea da. Baina zer da eskola bat proiekturik gabe? Zeintzuk ari dira jorratzen momentu honetan? Nik memoriaz ez dakizkit, eh? Irakurri egingo ditugu. A ber, IKT-ak adibidez. Teknologi berriak, web, virtual, digital. Bai? Bueno, hemendik dator bizikidetza baita ere. Bizikidetza, proyecto de convivencia, este no tiene siglas. Normalkuntza. Euskararen erabilpenarekin dauke zerikusia proiektu honek. Eskola inklusiboa. Es la escuela para todos y para todas, promueve la participación. Eleaniztasun goiztiarra jaso ze izen korapilatxoak. English, hortan ondo zabiltza behintzat, ala? Englishen, hello, hello, hello. Ta Amara Berri. Bueno, Amara Berri es el sistema que, bueno, en su quehacer diario aglutina a todos los demás proyectos. Y quizá hablando de Amara Berri, una de las cosas que más llama la atención, así a primera vista, son las gelas, las aulas, ¿no? Department, my darling, department. Bueno, orain ikusiko ditugu irudi hauetan, geletako argazkiak. Hara ba, gure Spielberg eta Tarantinon bideoa ja gelditu da, eh? Jarrai dezagun ba. Orain teknologi berrietan ere punta-puntakoa gara. Bai, Buru Txiki, ikasleak egindako aldizkari telematikoa. Ah, hori pila bat gustatzen zait, me encanta, sobre todo cuando aparece my daughter. ¿Tu qué? Tu hija, quieres decir. Bueno, irratia, egun osoan irekia. Bueno, baina orain ez zara bertsotan hasiko, ez da? No, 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 no. Quiero decir que emiten mañana y tarde y que la gestionan los del segundo ciclo y se oye en todo Beasain. Bueno, en casa de mi abuela no sé yo si se oye tan bien, ¿eh? Bueno, en casa de tu abuela no. La tele también tenemos. Ah, por fin, la tele. Ai, ei, Goierri telebistari konpetentzia egingo diogu, ez da? Bueno, bueno, bueno. Solo se oye se ve en la escuela. Y no van a contratarte. Bueno. Bueno. Jarra dizagun ba. Web orria ere badaukagu, orain dela gutxi jarri berria. Beste bertso bat. Why does Murumendi need a web page, my darling? 21 de enero del 2005. Actualízate. Ai. Bueno, zerbitzuk ikusiko ditugu orain. Orain zerbitzuak eta kirola azaltzeko bideotxo bat ikusi ahal izango dugu. Ea orain alaba ikusten dudan. Bueno.